Kaixo? Aupa, egunon. Ze moduz? Ondo? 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 Pasauliket? Bai. Bai? Pasau. Ze izen daukazu? Itzi. Itzi? Itzi. Zuaitz, urtezketako. Berdin. Zerukin jarriko nesamen? Vale. Itzi, bertako osazu? Hemengoa? Ez, arrasatekoan az. Arrastekoa? Bai. Eta, hemen bizi? Bai, 15 urte hemen. Aiba, eta nolatan etorri zinen hona? Basora bizitzera gure nagoen joatia, eta Basora? topau nagoen baserri pusketa hau, zatitxo bat. Bai. Eta, bueno, ni eta mainakoa esanez, ona. Eta ondo bizi da hilardien? Ederto. Bai? Bai. Itzi, da armusatzen, gozaltzen. Bai? Kafesnia, osnia, Hortxata. Hortxatia hartzen dut. hortxata? Bai? Ezagutzen zu, nahi probat? A ber? Da txufa esnia. Itxen da Txufa esnia? txufiaz. Esplikate jaso hortxata zer dan. Da landare esne bat. Txufakin itxen da, bai. Txufa ura eta gatza. Da txufa zer da? Da rizoma bat, lurraspixen urteten dauena. Patata txiki bat bezala. Eta hori izatez ez da zona ontakoa? Ez. Hau da etor gisa, hau Valentzia Mediterraneo aldetik. Eta hemen inguruan saltzen da, edo? Ez nik etxien itxen dozu. Zeuk itxen dozu hau? Bai. Erakutzuk ezu zela itxen dozun? Gurezu? Bai? Bai, guazen. Orduan? Beitu, hau da, hortxatia txiko hiltzen gauen hasixa. Hau da? Hau da txufa. Txufa. Bai. Eta honekin itxen dut ez ni, Jarten dut. Txufia filtro baten barruen. Jarteot ura hemen, jente askok pentsetan dau, hortxatia itxen dala esnian gainien. Urakin itxen da? Baian da ura, landaresne guztiak die ura, hasia eta gatza. Eta, hauz itxen da, eros itxen da, edo... Bai, hau da txufamisa deitzen gauena. Zer dela? Txufamisa. Txufa nahazteko sortu gauen, gure etxen jaixo zan, etxe tresna bada, bereziki dauken lagun bat, hortxateroa dena, eta berak asko maitea hortxatia, eta gureuen gaur egun be jentiek etxien itxia olako gauzat. Helburu horrekin sortu gauen, ez? Hortxatia etxien itxia. Hortxatia etxien itxeko aparatua sortu zenuten. Bai. Zuk eta lagun batek? Bai. Ojo, Bai. Deitzen Eta da deitzen da? patenta hoin gaue, bai. Patenta bai? Bai. Gazela deitzen da? Txufamixa. Txufamix? Bai. Da zertan datza zuen asmakizunak? Filtroa da bereziki. Sartzen dozula urez betetako ontzi batean, geixeno daukogunez hemen hau, etxien hau, pues honekin apurtu itxen dozu. Eta itxozu esnia. Eta hau da asmakizunak? Eta hori da asmakizuna. Ideia dau patentauta. Nahiko simple ematen dau asmakizunak? Bai. Inori zitzaion okurritu? Ez. Hortarako ez. Ze gaur egun jendea presaka da bilenez, zenbi gauzeo zer raskarra, itxeko hortxata bat, zumonagan jaitzen dan bezain askar. Eta hortik sortu zen txufamixa. Hortik sortu zen, ojo, txufamixa. Bai. Bakarrik da, hau pasau eta ez nien. Eta ikuste osunien, ja dauela bastante apurtuta, hasixa ja dago ez nien. Eta gero, askatzen dugu filtrue, morterotxo batea sola zapaldu, presionetan gau, eta momentutxo baten lortu zuia maminan gelditudan esne hori, eta hola, zaporetxuena bera da, esentzia dana horratate utzezu ondo, eta listo. Tita, 5 minutuan. Bai. Asmakizun garantzitsua. Bai. Txufamix. Izena pixka celebria da. Txufamix, nola aukeratu zenuten izen hori? Sukaldeko tresna die mix, txufamixekin. Thermomix, ero bezala? Thermomix, eta bezala ulertuko da. Dala txufia zeo zerritxeko eta hortxaterua danak ulertuko da. Txufamix. Txufamix, jarri gutzen izena. Hasi ginenien kanpora begire. Kanpora saltzen ere bai? Bai, kanpora saltzen. Txufamixa, hemendik kanpora saltzen zabizte? Bai, negozio badago. mundu osoan saltzen dugu. Ez aurten Japon sartu da. Japonen ere bai? Bai. Txufamixa Japonen saltzen duzu? Bai, Japonen, Malasian, Australian, olako leku, urruneko lekuetan be bai. Osaka, funtzionatzen dago. Bai. Hemen hilardian sortu zen txufamixa, mundu guztian saltzen da. Bai. Txufamixa. Pentsa, eta hau da I+D, enpresako I+D hau da lekua, lekuan zaude. Hau da? Bai. Hau da txufamix enpresaren I+D lekua. Bai. Hauxe. Hemen badaude kategoriak ere, ez dakit ardoekin bezala eta... Bai. Oso apreziatua da hortxata zarra, ardo munduan bezala. Eta zenbat urte euki behar ditu hortxata zarra? Urteak ez. 3 egun, 4 egunetako hortxataia da, en plan gran reserva bat. Ojo. Bai. Eta handik aurrera, da bostekoa zer da? Gero galtzen hasten dira. Hau gaurkoa? Hau da, urteko gaztea, bai. 2 egunekoa? Izango ditzake, pues, kriantza bat. Kriantzatxo bat? Bai. 3 egun. Reserva.
Eta laugarrenien batzutan ez dutzu irauten, oso sensiblia da. Baina aguantatzen badu lau egun, hori da, Ja, gran reserva. Bai. Eta badaukazu egun desberdintakoak? Badaukazu kriantzak eta reservak eta dauzkazu? Bai, gure duzu. Kata txiki bat iteko? Bai. Hortxata kata bat ingo? Bai? Vale. Aurkua? Zela igartzen duzu gaztia dela? Ba, ez daukolako dion intensidade. Bai, txufia ez da asko igertzen. Hemen ja ikustu duzu grasatxue bai beste bada. Hori ez azukarrak irabazten bezala. Tak. Eta hori ja gran reserva. Gran reserva. Hau da... Eta honek, ardauakin bezala, izten dauen markak be bai, die potentiauak. Bai. Bueno, zeinek esango zian, hilarduin, asparrenan, hortxata kata batekin hasiko nula una, hitzekin. Hori bai, hitzi. Ja, indartxo azteko eguna. Gran reserva. Bai. Lau egun. Baina, karo, bihar bosgarrenean hau ja... Ja, txarra ingo da. Gran reservatik txarrera pasatzen da. Beraz hau, gaur amaitxu da. Bai. Osa, que... Erango? Eguna indartxo azteko? Bai. Eharra da. Eharra dau, bai. Itzi, eskerrik asko. Zuei. Emakume asmatzaile importante bat ezautu dugu. Frantzian zeukaten Madame Curie. Asparrenan Madame Txufi, itzi, hemen daukagu. Txufamisaren asmatzailea, bera da. Txufamisa, Euskal Herrian sortutako asmakizun internazionalena kalimotxoa eta gero, esango genuke egin, Txufamisa. Asmakizun politxa, ederra, internazionala, importantia, eta I+D departamentua ikusi duzuen nun dagoan. Estatu Batuetan behar dute Silicon Valley. Asparrenan nahikoa da, Ilarduia Sukalde Valley. Bukatzeko, usteot argi ikusi duzuela, zer behar dan hortxata edo txufa esnea lortzeko. Erresa da, behar da, txufa, txufamisa eta batidora en txufatzea.